Bazen behin, Aiako harriaren txokoren batean, basoaren erdian bizi zen iratxo maitagarri bat, Kimuts. Natura maite zuen, eta basoko izaki guztiekin harmonian bizitzea gustatzen zitzaion. Egun batean, basoko eskolara joatea erabaki zuen, basoaz eta naturaz gehiago ikastera, eta lagun mordoa egin zituenan. Kataxuro leizean biltzen ziren denak, eta Amalurrek laguntzen zien inguruko sekretu guztiak ezagutzen. Natura gozatzen eta errespetatzen ikasi zuten, jolasten, abesten, maitatzen. Kimutsek izugarri maite zuen eskola, eta eskolako lagun berriak ere bai. Gogoz ikitzen zen egunero, gozaldu eta jantzi ondoren, eskolarako behar zituen gauzak hartu eta Kataxulorantz abiatzen zen, amarekin, aitarekin, amonarekin, izebasarekin edo zaintzaiarekin. Berdin zitzaion, guztiak maite zituen, eta guztiekin egiten zuen gustora bidea kantari. Goazen azkar, korrika eskolara, lagun guztiak gure zain, egongo tira jada. Jolasten, ikasten, jolasten, koloretako mundu bat marrazten. Plastilinazko ametsak, ez koloreak, nahi dugunean bihurtzen ditugu koloreak. Lagunak eskutik heltzen ditugu indarrastuz, bizitza dantzatuz eta zoriona abestuz. Jolasten, ikasten, jolasten, koloretako mundu bat marrazten. Jolasten, ikasten, jolasten, koloretako mundu bat marrazten. Kataxulora iritsi eta lagun guztiak agurtzen zituen gustora. Amalur ere izugarri maite zuen. Naturaz ia guztia zekien, eta goxe-goxe azaltzen zian. Izaki guztiak maite zituen, zoragarria zen. Astero, gai desberdin bat lantzen zuten eskolan, zuhaitzak, landareak, harriak, baina aste hartan gauza oso berezi bat proposatu zien Amalurrek, izakien astea ospatuko zuten. Baina, zer da izakien astea? Izaki desberdinei buruzko gauzak ikasiko ditugu aste honetan. Eta ze izaki? Zuek izango zarete aste honetako gaia. Baina gu badakigu zer garen. Tartaro, nik ezakit zergatik duzun begi bakar bat. Ixo! Horregatik, gu guztiei buruz gehiago jakiteko ospatuko dugu izakien astea. Nolakoak zareten, nola sortu zineten, non bizi zareten, zuen arbasoak zein ziren kontatuko duzue bakoitzak. Eta horrela, deno jakingo dugu elkarri buruz gehiago. Zer iruditzen? Primeran, iratxoak oso interesgarria gara. Eta txikiak. Egunak banatuko ditugu, eta zer egin behar duzuen azalduko dizuet. Eta horrela hasi zen guztia. Erronka berri bat. Izakien astea. Ilusioz hartu zuten ikasle guztiek. Eta euren etxetara korrika joan, eta denei galdetu zieten beraien buruzko informazioa lortzeko. Eta egunez egun, bakoitzak bere istorioa kontatuko zituen.